Apokalipsian murgilduta gaude. Ez behar batetik bestera garamatzate mundua mugiarazten duten indar ilunek. Gaixotasuna izan zen lehena. Ondoren, hortzia gorritu zitzaigun iluntasunean biziaraziz. Azkena, gerra. Hemen bukatuko alda munduaren akabera ematen duen bolada hau, ala gure superbibentzia kolokan jarriko duen beste probarik ezarriko aldigute. Apokalipsiaren lauzaldunak mitoak ematen dien forma beldurgarria izatetik oso urrun daude. Gure artean bizi dira, gure itxura berbera dute. Bizkotxoak oparitzen dizkizun bizilagun atsegina izan daiteke, edo egunero lanera irribarrea aurpegian eramaten zaituen autobus gidaria. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara, ezkaitzan urrengo zorigaitzak ustekabean harrapatu. Bueno, tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta? Beste bat? Jode, serio? Ez da nahikoan egiten ari naizen lan guztia? Bai, hombre, badakit, baina horrela dago idatzita. Orduan, zer izango da? Bueno, ni ari naiz. Gosea zabaltzen ari da. Laizter supermerkatuetan ere ez da girasol oliorik egongo. Bani oso lasai bizi naiz. Zuek egindako lanarekin nahikoa. Bai, oso eroso bizizara ikusten dut, bai. Nik proposamen bat, kalima bota genuen bezala, orain igel izurrite bat botako nuke. Lan gehiegi, ezta? Nondik aterako dugu hainbeste igel? Bai, arrazoi. Gaina gaixotasuna ja bota genien. Hurrengoa izan daiteke, urak odolez gorritzea. Ez da aukera bat, supermerkatutan agortu egin da kolorante gorri guzia. Egozkia berotu dezagun, ezingo dute bizi iraun klima aldaketa bortitza botatzen badiego? Ez da izar esan, Gaur egungo krema guztiek daramate behar adina filtro eguzkitik babesteko. Orduan ezerrez. Grazie zaizkigu iluntasuna. Tira, hori aurreko astean bota genien eta etzen ezer ere gertatu. Bai, esaiazu, nire kotxe, oraindik naranja dota. Ezer larririk ez, esan nahi nuen. Begira, hemen daukagu mundua suntsitzeko aukera on bat. Lurrikarak non nahi. Ados denok? Bai. Bueno, barkatu gauza bat. Nik erosin nun Benidorren apartamentuko eskor bat, hendik hipoteka pagatzen nahi naiz. Beraz, izan daiteke lurrikarak edonon horrezik? Bale, adostuta. Lurrikarak non nahi Benidorren izan ezik. Ta salau. Anécdota bastante heavia. Nik konteko de mi propia experiencia. Primera persona. Ni etxean nagoenean, etxean bakarrik baldin banago bilusi nago. Zer esan nahi du, askotan galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Aukerak izan ziten, jun bezala masajistana, eta kotxeakin konprak ekarriko zituen, eta mitiko astensorian lagatzen dituzula, eta gero nik hartzen dut astensoritik eta etxeat. Basan enaiz jungo bilusik, peto bat jarriko. Gatzezula hemendikan, eta ikusten naizula dana. Jun nintzen astensorera, eta hartu nituen botzak, eta rependentzen nuen, bum! No, etxeko atia. Mobil gabe, giltz gabe, eta bilusik. Ez dugu azaldu behar, Asi hostia egitetoin. Preokupazio bakarra etzan, nago portalian bilusik, ez. Entrenan ekala. Eta junintzan lehenengoko bana. Gaina esan sarba, tío. Pobre. Junintzan petakin tipo, hola, en plan, dera eskutatzen. Eta esan nion, perdona, ¿puedo hacer una llamada? Eta momentu berda, okurriu zitzaiten bakarra. Nire laguna dituko diot, tu txurru, ni joa la entrenara. Hau gertauza eta no seke, esan entrenadoriai, que no llego, tío, no llego. Vale, venga, gur. Esan nion, tipiari, eskerrik asko. Junintzan berriro, etxeko atera, eta nik, ze hostia, ine llamada bat ez dut, ize soluzionado. Ahí va la hostia. Zesan, lehenguana berriro nahi jongo, laugarrenekoana jongo nahi, ala bastante majoak jotzia daria, eta laurteko umeak irekizitazia. Tipia hola, nik hau indio. Gutxi goia bila, ez? Bada, zure ama, nire ama, eta nik, ez aio zutortzeko. Atetin llamada bat, eta ama ideitu nion, klaro, bera ezintzan etorri, eta ama gehitu zion, etxitxea etortzeko. Pasan itun, portalian, 30 minutu gola, eserita, bezinoak pasatzen, eta gero etxea etorri zan, irekiziten atia, entrenara junintzan, eta bueno. Hori da, lo más random que me ha pasado. Así la de
Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ja, ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai ez? Zer edo txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen. Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizu behar bada Portaventuran ospatzerena etzan, plantxarra, Ixo, joder. Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko dute duen bai ala ez. Bai. Nire bolari galdetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue, horra zaudete. Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larrea da? Bere landari izan zait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio betekoan ditu. Espiritu, erantzuteko, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. De mi propia experiencia. Primera persona, más realista. Ni de repente junitzen komunera, bapatien, dana ilun ikusi nahen, behiz egilia. Aiba, ¿dónde estoy? Jesarritxe komun baten da, aiba la hostia. Urtean az komunetik da, a ber ni ilun, aiba, kuste da. Me kaben dio, goizeko irure, aiba dio. No, atera da, ati zarratute. Taberna barruen encierreta. Esanan, voy a pensar un poco, no estoy tan liado. Así nintzen joten atieri, bem, ayuda, socorro, lagundu. Bueno, inorro esaten torri, de repente ertzainea. Bim. Lagundu, zarataka. Ertzaine paresan, ahora llamamos al dueño. Ahora una polla. Tardaron 1 hora y media. Yo todo rayado. Sartu nahen basue, kubatin jabenareko, de repente, ya hemos abierto. Hostia, bota fregadero, tío. Zue pentseko zue gezurre labaia egizago dena, eta dekugun meritu batulako launek. Benetan egize. Eta gehiago egingo tez, baina, bueno, horrek... Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa.
espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire hautsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimada inguru ontako pitonisarik onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan? Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Da zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txitagurgarria. Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, hilde. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Ixo, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiete otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago baten kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan ezan zidan demorantxo pasatzen agertzeko, ez dela fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Bata dator talotu egin naiz. Aize zakarrak eraman duen hau. Gorputz osoaz saiatuko naiz.
Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator. Gatuta gaude? Bai. Egia da, begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Sartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, no? Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ahí vas a punta ahí. Todos los móviles. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Qué ridículo. Berezen goen? Baina, auskeran. Ez, vale. Jode, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gerteko, eta no piensa. Ya está. A ver, está grabando den. Joder, ya, vale, qué tortura. Joder, tesak esan zian, denboratxo pasata agertzeko, ez zala fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Tiraneskak, denboraldia bukatzeko kamikazea katalaren momenturik onenak garri izkizuet, baina has gaitezen lehiaketatxo batekin. Piskat berotzeko, bai ez? Prest? Lehenengoa, kamikazetatik zeintzu dia Hernaniarrak? Ni badakit, Edoi Etxarte. A ber, miren, Edoi Etxarte nafarra dela. Hori naroa jakin marko luke, bera da hemen Hernaniarra. Zinen horeretarra? A ber, ni unibertsale naiz, horeretarra, kolpez-kolpetarra, eskabidetarra, baina berez, ni Hernanin jaio nintzen eta Hernaniarra naiz. Eta nola ez dut jakingo zeintzu diran. Dira, Ainara Espia eta Uxue berezi hartua. Primeran! Venga, beste bat. Zenbat aktore gonbidatu ditut denboraldi honetan? 12. Nola izango dira 12 tesa, 9 gonbidatu izan baditut. Ez du baino, ez duzut tesa gonbidatu berala? Abai? Jodereki, hori sorpresa zala. Barkatu. Ni badakit, bi aktore. Ez... Joder. Venga, tira. Ea bideokin memoria berreskuratzen dezuen. I'm the sauce, and spaghetti, put it on you. Muralekin pasatzen da, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen dezu, eta jendea pasatzen denean, elkarrizketa politiak ematen dira, eta gero ere irudiak ikusten ditu, eta hori niretzat
kaleak hartzeko beste modu eder bat eta asko gustatzen zait. Eta bueno, zu Hernanikoa zea eta ni eskerrak eman behar dizkiot Hernaniko herriei ze ez da bat urtekin hasi nintzen, baina pareta pila bat pintatzen utzi diate. Estilosetako egin nuen azpian zego nere mural bat eta horren azpian nere mural. Osea, 3 kapatan dauden nere 3 mural. Osea, nik estalik nuen nere murala bi aldiz. Emakumeok bide bat egiten ari gara, beraz oraindik 20 urte barru espero dut gure helburuak lortuta izatea, baina litekeena da hor egotea gu oraindik. Ze, gauzek beti ez dute berez aurrera egiten, borrokatu egin behar dira. Eta gero espero dut bertsolaritza anitzagoa esan nahi dut, gaur egun euskal gizartean dagoen aniztasun hori erreflejatuko da bertsolaritzan. Eta, pentsatzen dut beste gorputz batzuk eta beste izateko modu batzuk bertsotan ikustera ohituta egongo garela 20 urte barru, edo ohitzen egongo garela 20 urte barru. Behin esan ustenak beste aktore lankide batek eta ustot hortan arrazia aukela, ez zoian, humoriakin zer ikusi auken, baina etzan baiaztapen hori. Zan gehiago esaten eta bizitza errealian humorerik ez daukan aktore batek sekule ezingo dago humorerik egin. Osa, sekule ez da izango, eta hori nik uste bai da isa. Osa, bizitza errealian humorerik ez daukonak, edo graziek ez daukonak, osa, jarri aldutzezu gure dana, baina arek ez da humorerik egingo. Sexualidadetik humorea oso kaka, oso rantzio izan da beti, eta orduan beste humore bat bilatzea sexualidadea egiteko eta sexuan inguruan natural eta sano hitzeiteko, humoreak hilantzea guztiz erzkerizu zait, eta feminismoko gai batzuk ere oso modu kritikoan da, oso zurunean da serio hitz egin beharrean, beste perspektiba batzutikan ikustea eta lantzea ere interesgarri eta behar erzkerizu zait. Eta botereai ere beti zorratzen diola zapaltzako ondo pasaten ikustea, ez da, ardunak. Kultura munduan eta dantzan eta ikusita egora zein dan, jendea lanean dabil. Iruditzen zait ez dela eztaren momentu txarra sortzeko eta gizartea mugitua dagolas, bai sozialki, pertsonalki, eta izan daitekela momentua gauza askori buruz hitz egiteko, eta, bai aserretik, edo, ez dakit, suminduta, nekatuta, oso pozik ez. Sortzen? Alde positua bilatu beharko diogu honi ere. Nire belaunaldiko musikari gizone, eltzen danean, joan, neiz kontatzen, eta 25 urteko karrera profesionala daukat. Orain heldu beharko zen konsagratua izateko momentu hori, ez da? Nire belaunaldiko musikari gizonek, 25 urteko karrera baten ostean, orain hasi dira beraiek egiten duten proposamenak serio hartzen, zein nila ez naiz neskagazte bat. Ez dut neskagazte bat izan nahi, senyora bat naiz. Eta musikaria naiz. Orduan, ja orain hitz egingo dugu serio? Ez, eske orain etxan gelditu behar naiz. Eta ez, eske nik orain ez etxan gelditu nahi, porque eske orain dago dena super interesante. Nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarela herri bat oso antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen. Politikariak edo takitzen dago kion guk ere eskatu ezakegu, baina ostra, jo que se bildu zait gurekin, nola den gure bizitza. Eta uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez badute ondo antolatzen, pues intenzionala da, porque tontos dira. Osea, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está dirua. Naiz, Iruñerrian historialari asko daude garren mendea aztertu dutenak, eta horietako bat ari zait pasatzen Iruñeko 20 eta 30 hamarkadako argazki alucinante batzuk beste merkezkalekoak. Ni bapaten ikustea gure kale txikia, dela Partezarreko Iruñeko kale txiki bat, nola ezkerreko eta iraultzailea ziren erakunde oso diferentek egiten zituzten topaketak. Iruña bat zeharo ez ezaguna, ez? Ze Iruña existitzen zen 36aren aurretik. Ze gure psikologian beti Iruña izan da toki provintziano, gris, fatxa bat, ez? Eta batean ikustea zela toki bat kulturaren alde egiten zuena, euskaltzalea, elkartzen zela kirolaren inguruan, oso ikuspegi askatzaietik. Emakumeen kontuak egiten dituzuen. Emakumeen kontuak dira zuenak, ez? Eta esaten duzu, egia da, markatu, emakumea naiz. Osea, hola, se me ocurre, emakumea naiz. Baina orokorrean humorearen kontzeptua daukaguna, hau da, neutroa den hori da, oraindikan gizarte batean erdigunean dagoen figura hori dela, eta kasu honetan dela gizona, heteroa, fish, txuria, baita ere, dagoela patroizeaz bat. Ikusi da historikoki humoreak edukiduen erabilpen kasi zapaltzailea baita ere, eta horrek ere kondizionatu ditula kulturak eta pentsamenduak. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda.
Nik 4 aktore zenbatu ditut, baina presnago 5. izateko. Gonbidatuko nauzu, Ibai? Noski, nola ez. Tira, beste galdera bat. Nire gonbidatutatik nor agertu da emakume ardatz atalean. Jo, nik Tesa esango nuke, baina noantxe konbidatu duzunez, pues ez dakit. Hombre, normala da Tesan pensatzea, Amaika telebistako programa guztitan daba emakume hau. Aizu! Ez, erantzun hori nik badakit den Ines Osinaga. Nik neuk elkarrezkatatu nuen gainera. Egia, ez da Tesa azaltzen dan bakarra programa guztitan Amaikan, Ines ere! Aizu, bueno, ni aspertzen ari naiz, Noiz dator galdera kamikazen atala. Nik kuskuxoa gustatzen zait niri. Bai, hobe galdera kamikazen errepasoa sartzen badu, ze bestela. Zertan zara, superona. Marrazte. Bien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu. Despertadorian dakat Ruperren enebegiek. Enebegiek ez duten mako isuritzeko gogorik. Gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala oraindik ingabia zeon tilosetakoa eta sagardotegi garaian ni ondu ginean goizeko 4, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Hauez. Bueno, bai, baina hori pasazan edo etzan pasa. Dakigu. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Badakizu zer dan krasa, honintza? Bai, badakit zer dan krasa. Ai, eskerrak. Gazetako maitasun platonikoak. Bai, Bi aipatuko dizkizut. Bi, Josu? Bi daude, bi kras izan ditute asko iraun didatenak bizitzan. Jose Angel Iribar eta Gari. Ez zure lan esparruan edo esparruetan ligatzea posible da? Posible da, batzuk egiten dute. Txaskarri horik? Zontatzeko modukorik ez. Zertan zara superona? Nire ustez, ia ez zertan. Baina nire ingurukoek esaten dutenez, beti behar duenari, behar duena esaten badakit. Hori, oso gaitasun beharrezkoa eta potente gainera. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Sukaldean. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofa. Ematen badira zu, sofa. Eta mendia bizitzeko. Bai, bueno, nahiko mendian bizi naiz. Claro. A ber, musika ez badago mendian, non dago ba? Hori da. Sartu nahiko nuke Andoni Ortuzarren buruan. Nik jakin nahi dut, zer keraman dezatzen bat, Eusko Alderdi jeltzaleko izatea. Eta sartuko nintzateke gustora Andoni Ortuzarren buruan. Eta ikusteko nuke, berak Euskal Herria nola ikusten duen, eta egiten duten politika hori nun datorren. Nahiko nuke jakin. Hautaketa ona, eta oso ados. Bai, nik igual berdinat aukeratuko nuke. Zein da gehien gustoko duzun 100? Wow, igual tipikoa da, baina eske seda, xasteta. Bai, Bai. Seda, badaukazu jantzirik edo? Ez daukazu. Esto zeda, estoy ikutunik, baina apura bai eta... Vale, pikardia zenbate oparitu beharko dizut. Balduzu ez izenik? Bueno, jendiak deitzen duz kepi, kepon, kepakin variable asko deitzen duz. Kepaketonez, ez? Betikoa. Baina. Ze simplea da jendia. Oso simplea da jendia. Qué pereza. Zer esango zenioke 5 urteko kepari, eta zer esango zenioke etorkizuneko kepari? 5 urteko kepa izan guntzan, gurosuna bizitzan, ingozu eta gurosuna eta zoriontsu izen eta izango zara. Eta etorkizunekoa izango nuntzan... Hostia, zemuz joan da. Zertan zara, superona? Intensa bat izaten. A ber, galatu pizkat, nola intensa bat, zentzutan? Naiz oso aldakorra animikoki, eta dena sentitzaten plan oso poziko, oso triste, oso gran, oso beran, eta dena plan oso fuerte. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Ibiltzen. Baina ibiltzen literal, osea, oinez, naiz oso txerra. Bai, naiz oso traketxa eta asko lortzen naiz, orduz. Bueno. Sekreturen bat aitortzerik bai? Sálvame ikustet. Onartzen behar da. Bai, nik bai ikusten dut. Mendia, hondartza, ala sofa. Sofá, peli y manta. Beti. Bai. Zure amets egingarriren bat? Ez da egingarria, baina nahiko nuke sirena bat izan. Me encanta. Precioso. Bai. Pika txikia gaten zaizu, ez? Bai, ez. Burodia dakat, baina berez, hola da, ez tola dela. Oso guapo. Ta listo, hasiko gehan. Venga. Postu da. Ai, ama. Tu barkatu nizan nahi, zerbait eman diozan kuratu da. Zure zen un jarri filtro bat. Posire. Bai.
Ez ikutu gehiago. Vale. Ez ikutu, osea, ez gea ez da hasi ere egin, eneko. Horrengo galdera da mito bati buruzkoa. Eta mitoa da, euskaldunok ez dakigula aldakak mugitzen. Hori, egia alda, zure ustez? Ez, bueno, zu mugitzaitu zu, ez? Nik bai. Nik ere, gazta. Nere ingurua mintzat jendeak ipurdia oso mugitzen du. Nera bai. Gustatuko litzaidak lasaiago bizitzen emozioak, sentimenduak eta gauza guzti hauek hobeto kudeatzen. Bueno, oie, pues... Ogitorri klubera. Pues bueno, bai, azartzen egea eta bueno, konturatzen gara eta konstiente gera gure emozio eta sentimendu eta jende asko ez da. Hala ere, sartzen ez, Eldutzen. Bueno, bai, maduratzen. Maduratzen, hori da, como los plátanos. Selektiboa gea, adina da, baina selektiboa gea. Hori da. Zuretzako eredua edo erreferentea izan den pertsona edo kolektiboa? Jo, ez que leheni galderak biabiliziaz. Eko, ez esan hau. Osea, ari zinean, utxune bat uzten, en plan, pentsako, bueno, amustuko dela zai. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Oh, Juan eginda, que txungo. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. Zein da gehien gustuko duzun ehundura? Terciopeloa. Zein da gehien gustuko duzun zaporea? Entre gazta eta ardoa. Biak balio du, Con vino y quesos hace el camino, uvas y quesos saben a beso, eta horrela dugu. Zein da zure Euskal Herriko abeslaririk gogokoena? Vale, Sorkun da topean dagoen bat. Ni jaio nintzen Arrasaten, eta ni nera bezaroa pasatu nuen entzuten. Rip, La Polla, eta Manolo Cabezabolo. Eta nire izitzaidan gustatzen ez, bat, ez bestea. Osa esaten dago, baina, klaro, baina... Mondroa. Esan neukan edoria edo Tapia Teleturia. Eta, de repente, gogoratzen naiz, durupa! Balduzu ez izenik? Ez, nire gira da ez. Osi egiten didate, miren namorizak deitzen dit Osi Gaga. Zona da. Bai, ona da. Osona. Super, I love it, osea, bai. Orgulloz jasotzen dut da, eta Osi esaten dira, bestela ez. Inez Gose, hori da, nire izena, klaro. Inez Gose, klaro. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Pues gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Ai, zein da? Durne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea. Pues gustatzen zait gerezi zaporea. Eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko. Kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusión gerezia. Ese Osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zen, zerk violentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzuzuk? Que intensa, mesedezinez. Zerk violentatzen nau? Gizonik. Hay que decirlo. Bai. Osa, atzo bertan, gertatutzean, te lo juro. Egoan nintzen, 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quiero dormir conmigo, no sé qué. Osa, ya está, basta. Horrek violentatzen nau. Zein gehien gustoko duzun soinua edo hotza? Gutxien garbigaioarena. Pitio moko bat? Bale. Bai. Zure krasen bat aitortuko zenidake? Aki zerren krasa, ez? Bai. Telefono. Esan dut, igual itxengo dugu, A ver, momentutxo. Balduzu ez izenik? Jende asko esaten du gaizki nire izena. Osea, ni naiz Odei, Eloi, behin incluso Miguel. Bai. Sekretunen bat aitortzerik bai? Igual ez dut inoiz esan, 3 hilabetetako dieta bat egin dut. Ez dakit azpiegituraltik posiblean, eta ez dakit gertu daukazun bibolina. Oparituko zenidake momentutxu bat bibolinakin. Ez ezkoa ere, kasu izatea, Bai. Uste dut munduarentzat hobe dela ez. Beste zuzeneko baterako nik presta dezaket, baina egia horrek ematen dela pudore handia oraindik. Zure Euskal aktorerik gogokoena o gogokoenetariko bat? Bueno, esango dut Edurne Azkarate nire laguna delako.
Baina egia asko gustatzen zaidala. Ekrasen bat aitortuko zeniake? Inés Osinaga. Inés Bose, claro. Sin duda, sin duda. Zertan zara traketxa? Ligatzen, desastre bat. ¡Cinta Valero! Sí, ya me las veo, o sea, va dicen nada, hijo. Vale, bota. Ez dakit nostaren, baino Ernai edo GKS. ¡Joder! Hogeita bai urte ditut, nik ja superatu dut hori. Guztia Ernai, San Berde. Nira uste punto batean, ja. Bueno, orduan igual, sortu beharko genuke beste kolektibo badala, senyoren kolektibo feminista. SKF bat. Bai, SKF. Pues, geratzen gara, eta sortzen dugu. Ni bilurani joan bakoitzan iten. I'm the sauce and spaghetti, put it on you. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator. Gaututa gaude? Bai. Egia da, begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Zartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Oia, ba... Kaixo, ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, no? Gogoko dut esnatzea, eguzkiaren indarra, suzko bolaren azpia, dantzan eta matxinadan. Oraindik oroitzen ditu txorien kantuen doinuak oraindik abesten ditutan ari eta labua maite ditut uda berrian agertzen diren lora txikiak maite ditut zure begiak maite ditut
txikiak maite ditut, zure begiak maite ditut, udaberrian agertzen diren lora txikiak maite ditut, zure begiak. Bere erantziko oten dute espirituek Mami Mendi Marku Erkiagari, espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea, edo Geranioak landatuko ditu haien ordez. Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu, galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire hautsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, beha baldimada inguru ontako pitonisariko onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados, puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Dena nuen
Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ibas apunta ahí. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari, erizainari gaxoak. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, entzun zen behin irulegin, entzun zen oionen, entzun zen herri berrin. Ta gertatzear zena ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako, eta bada garaia erreka oso bat edatzeko. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza, berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko ez bada botilar dorik, eta ez badu uzten kantu bat ezpainetan, inoiz ez dezagun sekula ez esan. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza, ez badugu bihotzetan odolik, Cabernet Sauvignon bat bezain gorri, eta ez badute mila ez darrik kantatzen, ta denak batera ez da handalertzen. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Bezeroari putak esan zion, artistak bere bakardadean zion. Kantatu, maitatu eta zalantza, ez badu ez da
duzun hau. Esan zuen herri batek esan zion munduari, suhiltzaileak suizidari, pizti gautarrak ontzari. Lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez alda gala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txitagurgarria. Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, hilde. Instagram, espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Esan izun etortzeko, esan izun geratzeko, ta ez etorri mesedez, aizean lez joan zaitez. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Alkoholaren dantzak arrotzen dizkita hutsak, sentitzen ditut arantzak, gezurrak da esperantzak. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Nire zauria ez da zurea, iluna daukat gordea, errurik ez da ordea. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Berezen goen, baina, hauskenan. Ez, vale. Joe, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gertzeko, ez da no fiatzen. Ya está. A ver, está grabando. Joder, ya, vale. Te esan ezan zian denboratxo pasata agertzeko, ez zela fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Ez saltzaizu joango
Ibidian beti, ibidian toki, berdinak burua inozoki, buztanari arra paketan. Betiranik izan, biko zubideak, eginak, bimarra egokitan, gurutze bat aiba, gaitzetan, ibilian beti, ibilian toki, berdinak. Zorian izango da, barrotzaren eskua ikuz, gazantuna, urteurari urteun, deritzaiolako, egileak ez ezagut batirau. Beste behin duzu gure gurtzean, zalantzak aukera emanen urtean, urte berrien bat bilatu tartean, zirkulua bengoz azteko bestean. Zuen zalantza honi erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzela Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago baten kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da.
bidea zer da? Jubilatuen etxean? Begiratu duzu Hondarribitik badagoen hegaldirik, Londresera joatea garestitu egingo zaigu, Bueno, orduan, zein da aldarrikapena zehazki? Agurtzanek ezin dugun horretan, umeekin dago. Data aldatuko dugu? Purea eta oilasko gisatua prestatu dizuet. Utzi sukaldea alik eta txukunen, mesedez. Nola, nire aurretik boi bat dagoela striptiz egiten? Uste dut dena nazten ari direla. Emotikona. Madrildik ez da pentsatu ere azkenekoan gure maleta Singapurren agertu zen. Bai. Jaiak bai, borroka ere bai, noski. Baina borroka zein da? Nik ezin dut egun horretan. Umeekin nago. Egin dezakun dudel bat. Ze bestela ez gara inoiz geratuko. Gehiengoak diona eta listo. Bihotzak. Nola etzatoztela bazkaltzera? Horretarako pasaditut 3 ordu sukaldean. Utzi behar zaitut, lana daukat. Gero hitz egingo dugu, saioa astera doa. Punto. Bueno, azalduko didazu, punto. Presaka nabil, punto. Egin zuk dudela, ados, saio aurkeztu behar dut orain? Ale, egin nahi duzuena, lanean nago. Kaixo denoi, beste behin ere zuekin kolpez kolpe. Zer moduz daude gure gonbidatuak? Kaixo, arratsaldeo. Ondo primeran. Pozik. Hemen Beti bezala. Ez duzu zerbait arraroa somatzen, serio? Nik, bai, zeozer faltako balitz bezala ezta? Bai, nik ere bai. Sensazio deseroso bat. Zer izan daiteken ideiarik? Aizue, behar bada izan daiteke elkarri idazten gabiltzala aurpegira begiratu beharrean? Kontxo, noski, hori da. Probatuko dugu mugikorrak utzi eta hitz egitera. Ai, joder, ze beldurra. Bale, baina ni ez naiz hasiko, Baten batek hasi beharko du. Bestela... Venga, Naroa, zuk aurkezlea zara, ez? Ba, venga. Joe, marroi guztiak niretzat. Hala, baina zuek erantzune, ez utzi bakarrik. Bai. Hala, banoa, 1, 2 eta 3. Arratsaldeon denoi, oi plazerra zuei arpegiak ikustea, ezta? Alan ekarri. Hemen hasten da kolpez kolpe. Espaloian etzen da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxen hankazora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Neri begira, esan zenidan, jasan ez zinan nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean. Hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean. Segura ez aspertzea aspertuta, ez dut ikasiko. Saiatzen nahi,
ni nintzen, arazoa nik neukan, baina ez dut aukeratzen, zer sentituko dudan. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, beldurra zelan ere beldur handiena. Eta begira, egunak iesi doaz, niri begira. Esan zenidan, horrela maiten nauzula. Ez naute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez naute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, segula ez aspertzea aspertuta, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz, ez dirut bien arren. Saiatzen naiz, ez dirut bien arren. Saiatzen naiz. Esan zenidan, niri begira. Esan zenidan, saiatzen naiz. Listo? Bai. A ver, prest, Vale. Hitz bat. Jesucristo Superstar. Mari Jaia. A ver, Ibai, hitz bat esan du. Ai, barkatu, eske besoak altzatu ditunaz, emozionatu naiz. El pájaro espino. Joder. Jo, Tessa, irudiziala. Gero nahi izatea. Ja, ez egaka hasi denez, ba... Handia. Kostatzen zue ba, Bueno, neren txanda da orain. Neria, ni. Hartu papertxo bat. Bitz ditu. Chariots of Fire. Nola, inglesez tu balio. Zergatik ez? Eta gaina irudizitu, idale hor jotak, Zer pelikula da hori? Hori, musika hori daukana. Tan. Joder, susko burdiak. Zein? Carros de Fuego. Hala ere irudizitu. Ja. Bai, ez du balio. Esan lezu esan bitz zituela. Zertan ari da? Ba, beste zerbait adierazten nahi da, ez? Bai, zenba dezagun. A ver. 10, 20, 30, 40, 50, 100 metro! Ono! Bai! Joder, ze hona zean. Eta zuze pelota. Bueno. Venga, beste bati. Ai, ni. Bitz. Dirty Dancing. Baina esan lezu esan ingelesez... Ja, bueno, baina pelikulo deitzen da Dirty Dancing edozein herrialdetan eta edozein hizkuntzetan. Sokrates! Hori pelikula bat alda. Hombre, ni jonitzan ikustea mutilagunakin, bueno, ikusi badizuen. Ezak dakizu, baina Sokrates, pelikula bat baino, ba... Bueno, hitz bakarra da, ez du balio. Badakit! Nik ere bai. Nik ere bai! Kolpez kolpe! Hori bai pelikula derra! Az gaitezen. Baserritar bat oso azarre sumatu eta alaxe jarriak dira bertxala hauek
Arbiesnea erdia bajatu diotela, pentsua egunetik egunera gora dijoala, horrela zitekeala jarraituta. Nekazaritzak hemen urterik onenak izan zituan, besterentzako ia erdia nola egin behar baituan, hobedala eta sartu ginduzten gu ere Europa batuan, denbora izango da testigu zer ondorenak dituan, diferentziak handiak daude eta ez da faltako minik, hemen batzuen jarriko dira eginda bizi ezinik, ez baita lagun urkoa maitatutzen degun pinik, dirua jarri da jangoikota, ez daukagu zer eginik. Baserritar bat oso azarre sumatu eta alaxe jarriak dira bertxala hauek, arbiesnea erdia bajatu diotela, pentsua egunetik egunera gora dijoala, horrela zitekeala jarraituta, milak asko munduan hiltzen dira urtero gozeak, armetan berriz gastatzen dira milaka milioi baseak, handiak beti nahi da nahi, hor konpon bidez besteak, hoiek ez ditu asko ez duten behartsuaren eskeak, lege derrak munduaren zat, hor daude jaunak jarriak, baina gizonak konforme ez da egin zituen berriak, horrekin ez du bentaja asko langilea eta herriak, ikasi dute mundu zarroni nola hartu negurriak. Ego borrak hauta munduak, izakiotzak jarriak, ejoso dira rantzaleak, abertzitek azariak, gora erigo du berriz ere, hartugu janariak, azkenean kastigu dana, pagatuko du herriak. Heavia. Nik konteko de mi propia experiencia. Primera persona. Ni etxean nago, etxean bakarrik baldin banago bilusi nago. Zer esan nahi du? Askotan galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Hausnarketa izan ziten, jun bezala masajistana, eta kotxeakin konprak ekarriko zituen, eta mitiko astensorian lagatzituzula, eta gero nik hartzitut astensoritik eta etxeat. Basan man, ena izkunko bilusik, petoa jarriko. Gatzizula hemendikan, eta ikusten aizula dana. Jun nintzen, astensorera, eta hartu nituen botzak, eta remendentzun bum! No, etxeko atia. Mobil gabe, giltz gabe, eta bilusik. Ez dugu atzaldu behar, Asi hostia egitetoin. Preokupazio bakarra etzan, nago portalian bilusik, ez. Entrenan ekada. Eta junintzan lehenengoko, ana. Gaina esan zarba, tío. Pobre. Junintzan poetakin tipo, hola, en plan, dera eskutatzen. Eta esan apa, perdona, puedo hacer una llamada. Eta momentu berdan, okurri usitzaite makarra. Nire laguna dituko diot, tu txurru, ni joala entrenara. Hau gertau segita no seke, esan entrenadori daik, que no llego, tío, no llego. Vale, venga, gur. Eta esan nion, tipiari, eskerrik asko. Junintzan berriro, etxeko atera, eta nik, ze hostia, inde llamada bat ez dut, ize soluzionau. Ahí va la hostia. Zesan, lehenguana berriro nahi jongo, laugarrenekoana jongo nahi, ala bastante majoak, jotzia daria, eta 4 urteko umeak irekizitatia. Tipia hola.
Nik hau indio. Gutxi goia bila, ez? Bada, zure ama, nire ama, eta nik, ez aio etortzeko. Aletin llamada bat, eta ja, ama ideitu nion, klaro, bera ezintzan etorri, eta ama gehitu zion, aitxitxea etortzeko. Pasanitun, portalian, 30 minutu gola, eserita, bezinoak pasatzen, eta gero aitxitxea etorri zan, irekiziten atia, entrenara junintzan, eta bueno. Hori da, lo más random que me ha pasado. Gara denporazko kopauzuek hasi nahi ulertuten Begizek itxitza zema bidera aukeratuten Irretukeran ikasten, burueri edo zeinekotan zestaiz ikasten Arrankaten bai ezineten, kastetari dakargun esentzize Askatasunen izenien, denbakean txilda etxizela kalien Izinik ez da bizitzen benetan gozun bizize Testezize ikusten da Mian begize Galdutela bienari mie Galdutelako bizize Galdutela bienari mie Galdutelako esentzize Galdutela bienari mie Galdutelako bizize Galdutela bienari mie Galdutelako esentzize Esentzize galdute Guk ez doze bezula irtuten Malizize batunde mobiten dan itxosonetan harimeta uzaztute Totine bardinen menpen, hain bebido txuziden jente Itxiko erien aldatu babik helburu bardina intentaten laututen Da segitente, forma bardinen kontra ustedes echaten Esperando que algo cambie, siempre es el mismo baile Para cuando se respira libertad, toque de queda Galdutela bienari mie, galdutelako bizize Galdutela bienari mie Galdutelako esentzize Galdutela bienari mie Galdutelako bizize Galdutela bienari mie Galdutelako esentzize Dana dago izan da, dana dago idatxitxe Gitxi dau bizitxe, dana dago izan da Atiek itxitxe, eskemak apurtu Tempori luzatu, da ziota gitxitzen Da zeman talditzen kuestiona bihar du inoren zentzun Da zeman talditzen kuestiona bihar du inoren zentzun Zeman talditzen Galdutela bienari mie Galdutelako bizize Galdutela bienari mie Galdutelako esentzize Galdutela bienari mie Galdutelako bizize Galdutela bienari mie Galdutelako esentzize Aurten bai agenda lepo 2 urte zer gabe, baina listo hasi da. Bagoaz denak batera Ordiziko ferira. Ara hortxe dago, Naroa? Miren! Zeitez hola jantzita. Naroa, Ordiziko ferira goaz, baserritarez jantzita etorri behartzan. Ze Ordiziko ferira? Munitzeko garagardo azokara goazela. 3 egun eskatu ditut lanean horretarako, 3 egun, joder! Naroa, lasai, a ber. Nola izango da maiatzean garagardo feria? Oktoberfest deitzen bada, oktober! Urrian da. A ber, miren, barkatu, 2 urte pasa ditugu pandemian. Izan daiteke oktober, maiatza, o lo que sea, baina maiatzen garagardo azokara eta Munitzera goaz. Bueno, pakia behar dugu, Ordiziko ferira goaz, eta baserritarrez jantzi gabe ere utzuko izute sartzen, beraz, venga, goazen bila. Beitu, eki! Zeiza baserritarrez jantzitan miren Alemanira goazta. Izan dizut, haure garagardo azokara dator. Nola garagardo azokara? Ez algoaz Frankfurtera bertako liburu azokara. Horretik ekarrituzu gafapastak intelektualitxu hartzeko ez, Eki. Ordiziko ferira goazela, baserritarrez jantzita. Baina izuen nik konpromisoa hartuta daukat. Kronika bat inbar dut, hau 11karako, hau oso garrantzitsua da mundu mailako aktualitatean. Bai, ezagit, liburuak asmatu beharko dituzu, saltxitzen irautza, gaztaren zuloak nun, ezagit, olako zeo zer, bestela? Bueno, bale, eskerrak tesak bintzait ondu ulertu zuen, zatik atzo saltzean arropa prest daukala, beraz, tesa jantzita etorriko da. Ba, hortxe dator, tesa baina, Dantzara, sevillana, guazegu dantzara,
Zen eskak non utzi duzue faralaisek jantzia, maletan. Eta zon miren, folklorik aitza berrasmatu nahian edo? Tesa, noren letxe uste zu guazela, ba? Sevillara, ba? Apirileko, feriara. Tesa, bukatu da, pasa da. Ez ditut ikusi boseko babosoiek Twitterren eskerra bukatu da. Eskerra bukatu da. Bueno, eskak, nahikoa, Ez goaz, ez Munikera, ez Frankfurtera eta ez Sevillara. Ordizira goaz? Ordizinera apirileko feria ospatzen da, bera, diversitatea ospatzen den herria zen polita. Tesa, ordizira goaz. Ordiziko azokara. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Oi, dale. Oi, ama. Donostiako atzo Franco Batiato handiak utzi gintuen agur eta hore Franco Batiato. Eta zure, agur, datorren astera arte, ongi izan! Quiero verte danzar como a los cíngaros del desierto, con candelabros encima, o como los balinenses en días de fiesta. Donostiako subiltzaileak egiten ari nahi zatozten.